Ekainaren 10ean gure esku dago mugimenduak inoiz Euskal Herrian antolatu den giza katerik handiena prestatu du. Arabak protagonismo berezia hartuko du. Izan ere, ekimena Gasteizen amaituko da. Bertan milaka pertsona batuko dira desafio honi aurre egiteko. Erronka zaila dugu aurretik, badakigu hori. Hala ere, hiri honek sarritan erakutsi du gai dela apusturik zailenei ere eusteko. Egun, Gasteizen, begibistakoa dugu aniztasunaren ostadarra. Bada, aniztasun horretatik ozenki diogu. Bai, lortuko dugu. Desberdinak gara, eta harro gaude. Horregatik kalera irtengo gara. Parke eta errepideak beteko ditugu. Aiaraldeko aranetatik, Errioxako mahastietatik, Gorbeialdeko mendietatik, Trebiñuko soroetatik, Lautadako plazetatik. Araba osoko pertsonak batuta, helburu jakin batekin. Dena erabaki nahi dugu. Ikusle baino, eragile izan nahi dugu. Protagonistak alegia. Erabaki nahi dugu. Gure hezkuntzaz, gure baliabidez, eguneroko kontuez. Eta hemen erabaki nahi dugu. Ekainaren 10ean, milaka esku beharko dira. Eskua. Milaka esku beharko dira. Eskuak. Milaka esku beharko dira. Eskua.